Kutxabankek eta CBKek 400 milioi euro arteko enpresa finantzaketa lerroa adostu dute. Lankidetza hitzarmen berriak konpainiei eta enpresa txiki eta ertainei, inbertsio proiektuak bultzatzen eta lehiakortasuna hobetzen lagunduko die. Horrela, azpimarratu dute Iñaki García Nuñok, CBKeko presidenteak eta Mario Fernandezek, Kutxabankeko presidenteak. Gainera eta adostutako lehen finantzaketa lerroa, 400 milioi eurokoa izango bada ere, zenbatekoa beste horrenbeste handitu daitekela azpimarratu dute. Bizkaiko enpresek, zirkulatzaile beharrizanak asetzeko, aktibo finkoetan eta nazioarteko negozio eragiketetan inbertitzeko, eta abalak eta aurreabalak eratzeko, baliatu alizango dute finantzaketa bide berria. Iñaki García Nuñok, CBKeko presidenteak azpimarratu duenez, finantzaketa lerro berriak gaur egun enpresek kredituak lortzeko dituzten arazo larriak leunduko ditu. Izan ere adierazi duenez, kredituak gitxi eta garestiak dira gaur egun. Mario Fernandezek berriz, hitzarmen honekin enpresek bizi duten krisi egoerarekin bukatzen lagundu nahi dutela esan du. CBKekin Bizkaian egin berri duen 400 milioi euro arteko lehentasunezko finantzaketa lerroa, Kutxabankek duela gutxi Araban eta Gipuzkoan bultzatu dituenaren ildo beretik datoz. Eta emaitza beste bi lurralde hauetan izan dena bezain ona izatea, espero da. Bestetik, eta Euskaltelen krisiaren inguruan galdetuta eta kontuan hartuta, Kutxabank Euskaltelen bazkide dela, Mario Fernandezek baieztatu du, Euskaltelen lanpostuak ez daudela arriskuan. Ez dutela inor kaleratuko. Hala ere, Euskaltelen lan batzuk beste enpresa batek kudeatzea ez du baztertu.